Kaixo, Julene naiz, Uztaro Haurreskolako gurasue, Azpeitiarra eta Guka Azpeitiko Edabideko kazetaria. Euskaraldian aurtengo edizioen parte hartukoet, bizitzako esparru guztietan euskeraz bizitzia nahi detelako. Eta uste dut baita ere Euskaraldile balio dezakela euskal hiztunon eta euskeraz ez dakitenan kontzientzia pizteko. Euskaria da nire eguneroko hizkuntzia, bai etxien, bai lanian, eta egile ezan guk gure aletxue jartze egunerokoen lanian, izene euskerazko edabidea da guria, Guka, eta gure helburu nagusiena da herritarrak euskeraz informatzia. Beraz, euskaria da nire eguneroko bizitzako ardatza esango du. Itanue desente ibiltzet egunerokoen egile zan, lanien lankide guztiekin ikaitzeitet eta lagun artean ere askokin bai. Baina kontua da ez dakitela batzukin zehatik iteten ika eta bestiekin ez. Orduan, kontzienteki Euskaraldiko 10 egunetan saiako naiz jende gehienakin edo aldeten gehienakin ikaitzeiten. Ni hau bizi.